ariketa honetan daukagu egoera tipiko bat, moto bat dago semaforo batean geldi, eta momentu horretan justu semaforo berdean jartzen denean, kotxe badator 80 kilometro orduko abiaduraz. Abiadura konstante. Beraz, kotxearen igidura izango da igidura zuzen uniformea, HZU, eta esaten digute motoak arrankatzen duela, hau da, abiadura zerotik, eta azelerazioa dela 1,5 metro segundu karratukoa. Eta galdera da, zenbat denbora behar den motoa kotxeari aurreratu arte. Eta zi abiadura daukan motoak momentu horretan. Beraz, aurreratzen baldin badu, jakin behar dugu, denbora berean, momentu berean, leku berean daudela. Hau da, T eta X berdinak direla. Bientzat. Egin behar dugun lehenengo gauza, nazioarteko unitate sisteman jarri, 80 kilometro orduko abiadura zuek egin ematen du 25 metro segundukoa dela, eta orain egingo duguna izango da, idaztea bakoitzari dagokion ekuazioa. Jakinda, motoa igidura zuzen uniformeki azeleratua ari dela. Beraz, kotxearentzat igidura zuzen uniformea denez, izango genuke bere posizioa, X-askika kotxearena, berdin hasierakoa dela 0, zeren hemen hasi gara neurtzen distantziak, berdin daukan abiadura 25, bider T kentz T0. T0 hemen hartu dugu kronometroa momentu horretan 0 jarri degunez, hemen zeudenean semaforotik ateratzean edo pasatzerakoan, beraz T0, 0 litzateke. Eta ekuazioa kotxearentzat hau da. Igidura zuzen uniformeki azeleratua denez, bere ekuazioa da X berdin, X0 gehi V0 bider denbora, gehi bat biren azelerazioa bider denbora berbi. Motoarentzat hasierako posizioa da 0, hasierako abiadura 0 da ere, eta azelerazioa 1,5 eta denbora da. Orduan, esan dugun bezala, motoak aurreratzen baldin badu kotxea, esan nahi du momentu berean, leku berean daudela. Posizio hauek berdinak direla. Kotxearen posizioa eta motoaren posizioa berdina denez, berdintzen dugu. Beraz, izango genuke olako ekuazio bat, nun emaitzak izango lirateke emaitz bat T berdin 0, eta hori bagenekien, zeren hemen puntu honetan T berdin 0 zen, eta hemen zeuden biak, eta beste emaitza litzateke T berdin 33,3 segundu. Beraz, 33,3 segundu pasata elkartzen dira puntu honetan. B atalean galdetzen digute ze abiaduraz ari den motoa momentu horretantxe. Orduan, igidura zuzen uniformeki azeleratua denez, dagokion abiaduraren ekuazioa aplikatzen dugu. Beraz, V berdin V0, gehi azelerazioa bider delta T, V0 0 da, zeren geldik zegoen, ordezkatzen dugu azelerazioa 1,5 metro segundu karratukoa, eta denbora dela 33,3 segundu, beraz, izango genuke 1,5 metro segundu karratu bider 33,3 segundu, abiadura dela 50 metro segundukoa. Motoaren abiadura hori litzateke. 50 metro segundukoa. Kalkuluak egiten baldin badituzue, ikusiko duzue, motorista hau txoratuta dagoela erabat, zeren doa 180 kilometro ordukora. Isuna jarriko diote fijo. Vale? Ez egin hori, mesedez. Bueno, hau da dana, edozin zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Bueno, beste bat arte.